Kaixoenei ongietorriak bideo honetara. Egia da, espaldi ez nuela egiten horrelako bideo bat formatu honetan, eta egia esan honek ilusio berezia egiten dit, ze lehen aldiz esan dezaket bideo joko bat euskaratu detela. Bideo joko hau Clutch Time Basketball Deck Builder da, saskibaloi deck builder bat, imaginatu ezakezun bezala. Eta bueno, neri karta jokoak asko gustatzen zaizkit, saskibaloia gustatzen zait, justo biak gurutzatu zian, eta probatzen hasi nintzen, eta esan nuzo guai, eta eta ikusi nun, erresten zutela pila bat euskaratzea, eta orduan, pues, euskaratzen jarri nintzen, eta bera, pues, hone arte. Eta orduan, hori, erakutsiko izuet pixka bat jokua, bale? Bueno, hemen daukazue jokua, bale, ikusten dezuen bezala, nere bertsioan ja, testu guztia euskaratuta dago, momentuz ez dute joko ofizialean sartu, esan dit garatzaileak irailera arte ez ditula sartuko egunerketa berriak. Baina, printzipioz irailean sartuko du hau. Orduan, bueno, momentuz egin daiteke oso errez, junbartzate Steamen jokoaren fitxategitara, bale? Eta jokoaren fitxategitan dago lan karpeta, eta lan karpetan sartuta segurazki deskripzioan jarriko izudan fitxategia, pues ja euskaraz hartuko zaizue. Bale, gauza bat esan behar dut. Momentu batzutan oso hiztegi teknikoa dauka, eta ez dut aurkitu ezer euskaraz idatzita terminologia zehatz hori erabiltzen. Orduan, batzuk tripleak izan dira, bastante espresio egokia bideonetarako, batzuk tripleak izan dira, gutxi gora berakoak, bueno, nola irailean aterako nurrengo eguneraketa nik proposatu nahi dizuedana da, jolasten balin badazue eta probatzen balin badazue eta zerbaitek arraro sonatzen badizue edo ezagutzen balin badazue termino hobeagoren bat, pues esaten diazu eta aldatzen dut eta jazta. Ni hilabete honetan zehar baita ere egongo naiz badazpa, pues jolasten, probatzen eta bar ikusteko aldaketak egin daitezken, printzipioz ez dut aldaketa gehiago kaleratuko, osea, printzipioz urrengo bertsioa izango da ofiziala, baino ni jungo naiz aldaketa txikiak egiten seguruenik. Eske, iruditzen zait pixka bat liantea, ibiltzea, ezakit, 3 egunero igotzen aldaketa bat. Orduan nahiagoet hau izatea, eta bueno, jendeak botatza proposamenak igual balin bago zerbait oso kantosoa, baina printzipioz hori ez. Igual jarrikoet artxibo bat, eta zuk gesten dezun momentuan, pues, egongo eguneraketa bat, eta jazta. Bueno, hori. Gero, pues, karta jokoa, bueno, pues, dauzka kontinentez berdinak, ez? Selekzioak ere azka. Bueno, selekzioak ez dut nahi. Hori, ez? Pues, nik Europa jolasten dut. Europan 6 zailtasun maila daude, bale? Zailtasun maila bakoitzera iristeko aurrekoa gainditu behar da, osea, gainditzen ez du bat eta aurrengora zoaz. Bueno, eta gero, nahi dituzun taldeak sartu ditzakezu eta nahi dituzunak kendu. Talde asko, da. Izen aldatzea oso errisa da. Osea, a ver. Izen aldatzeko taldeen editorera zoaz, taldeak editatu, jartzen zu Europa, bueno, nahezuna, eta aldatzen zuna ezuna, bale? Ezagite. Las Palmas hartzen dezu, eta jartzen dizu taldea berri zendatu. Aldatzen zu, eta jazta, oso errisa da. Vale, osea, ez dauka komplikaziorik. Orduan, egin dezakezue, nahi badezue, zuen auzoko, osea, zuen herriko auzuekin, osea, berdin du horrek, vale? Bueno, pues hori, ahí. Orduan, jolasteko, daude bi modalitate hola nagusi, dala txapelketa, dala playoffak izango zian, osea, eliminatoriak ez, eta gero denboraldia. Denboraldia da liga bat, eta gero lau honenak sailkatzen dira
eliminatorietara. Eta denboraldi osoa izango da, ezakit, porque ez desblokatu oraindik, baina pentsatzen dut izango dela pues final ordenak 5 partidetako onenera, eta final erdiak eta finalak, pues tal. Bueno. Hori. Egia esan, mugikorren hau gehiago jolasten. Mugikorrean jolasteko, Androiden dauka bertsioa ere, ezakitor jarriko duten euskera, egia esan super guapo egon gozan, porque ezik nik mugikorrean asko gehiago jolasten dut, behien mugikorrean ez eta aurkitu modurik nik instalatzeko. Vale, partido bat jolastuko eta ikusteko, naiz eta berez grazia ez dan partido bat jolastea, hainbat partido jolastea. Bueno, bi ez oso luze egiteko. Vale, orduan, orduzko jokalarien nao, vale. Eta hemen agertzen da taldeen garapena, gehitu karta bat, zure pilora gehitzeko betirako. Hasieran bereziki komendatzei zuet energia pilatzea eta zentratzea pixka bat horretan. Zuek eukiko zue 3 energia eta aurkariak hasikoa 5 energiarekin, bale? Orduan, aurkariak dauka zuek baino energia sortzeko gaitasun gehiago. Orduan, horri egin behar diozue aurre nola baita. Lapurreta da super erabilgarria ze kontraerasoa ekartzen du, bale? Lapurretarekin kontraerasoa sortzen da. Eta gero, paseak jartzen du. Hartu karta bat, eta pilatu da, basikamente, eske ez dakit beste zeit jarri. Hemen gelditzen dira, bale? Gelditzen dira finkatuta. Igual finkatu. Urrengo jaurtiketaren kostua 0 da, bale? Orduan, hor gelditzen da, eta ikusten duzue jaurtiketak 0 gelditu diala. Vale, kontraerasoa sortu dit. Kontraerasoak zer egiten du? Gehiru energia. Nola, energia gutxi daukazuen, hasieran lapurreta da supergarrantzitsua sortzen dizulako energia pila bat. Vale, nik behar dut. Ez dut behar. Teknikoki ez dut behar, bain. Vale. Eta beste ironekin, faltak daukate gauza bat kontuan neuki behar dezue, oso presente euki behar dezue, faltak dia partido guztirako, vale? Orduan, falta dauzkazu 5 falta, 4 falta, eta 5garrenean ja jaurtiketa libreak hasten dira, kontuan izan hori, vale? Lehenengo laurdenean egiten baituzue 5 falta, partido guztiak kondizionatzen duzue. Eta hemen dago erlojua, vale? Erlojuak jartzu 8 minutu terdi, karta bakoitza botatzeak, horien botakoet ikusteko, vale, bere alakoak dianak ez dute denbora galtzen barkatu. Bai hori, vale? Orduan, orain botakoet, eta orain bai ez da bere alakoa, orduan, honetan jetxikoa da denbora, 15 segundu geisten dira. Eta agertzen da hemen, vale? Zenbaki bat. Zenbaki hau da, zenbat jokaldi gelditzen dian, zenbat karta atera ditzakezun, bere alakoak ez dianak, ulertzen dut, bukatu arte laurdena. Hori, garrantzitsua, denboraen kontrola garrantzitsua delako zen, karo da, zu jolastezun, ni jolasten dut, zu jolastezun, ni jolasten dut, orduan. Uzten bai oso denbora nahikoa, eta balin bazoaz gutxigatik irabazten, agian ateratzaizkizu X karta eta irabazten dizu, ez? Niri askotan pasatu zait hori, orduan, esate dizuet. Vale, hemen blokeatzea beti atorrondo. Birrinduk zarata aktibatzen du. Zarata oso mekanika interesgarria. 5 zarata, vale? Zarata hemen dago. Etxeko zaleen zarata. Honez esan nahi du. Etxeko zaleen zaratak etxeko talderi bakarrik egiten diola onura, vale? Orduan, 20 iristen balin bada, karta estra bat gehiago daukazu.
eta 45 iristen baldin bada, daukazu energia bat gehiago. Orduan, etxeko taldea zeanean, hau interesan zaizu altu egotea, 45 gora alba da. Kanpokoa zeanean, interesan zaizu aliketa bajuen egotea. Orduan, birrinduk etxekoa zeanean funtzionatzen du etxeko zalen zarata igotzen, eta kanpokoa zeanean balio du, funtzionatzen du etxeko zalean zarata jeisten, bale? Ez da beti positiboan. Da beti positiboan zure alde. Orduan, kanpoan jolastezunean jetxiten du, bale? Bueno, mekanikak esplikatzen naiz pixka bat, baina, bueno, nahiko ulerterrazak dira, eta printzipioz ez duzu arazorik eukiko. Gehiru energia gustatzen zait. Eta hoainen meretzi hauzkat. Bueno, vale, claro. Egin deten igual pixka tontoa gertatzen da. Vale. Hemen dago gauza bat, oraindik ez da atera, da geldiezina. Geldiezina da, falta baldin badago ere, sartu ingo du. Eta faltarekin, falta kobratuko du, orduan 2 gehi bat bihurtzen da, bale, edo 3 gehi bat. Geldiezina da super interesgarria zen. Botatzen baiozu, falta daukazunean, botatzen baiozu birrindu bat, botako torain. Ja está, vale, falta bat daukazu, baina ez duzu sartu. Orduan, baldin badaukazu geldiezina, bota beti geldiezina, zen falta berdin kobratzen duzu, eske gainera puntua gehitze dituzu. No, pasea erabilin izake, baina energia asko neukala, orduan. Vale, txanda maitzean juniten da energia, vale? 8 dauzkat juniten da. Baude kartak energia gelditzeko, vale? Baude kartak energia gelditzeko, baina horiek desblokatu inbar dituzu partidan zehar. Probablemente ez ez ikusiko partida honetan. Deskansoan ez bai ematen, baina improbablea da, orduan, printzipioz ez dezu ikusiko. Vale. Hasierako saltoa. Vale, laurden amaieran ematen dizkizute karta berriak. Bueno, karten artean aukeratzeko momentua da, ez? Eta orduan, ikusi behar duzu, azkenen deck builder bada, orduan zuk ikusi behar duzu zer nahi ezun eraiki, bale? Orduan, pixka bat konstiente izan bartza kartena horregatikan hasieran, pixka bat aleatorioki jolasten duzu, baina gero jolasten junala ez bazea planifikatzaile txarra, ni planifikatzaile txarra naiz, ez bazea planifikatzaile txarra, zoaz pixka bat eraikitzen nahi dezun, ez. Hori. Vale. Vale, besterik gabe. terminologiaren gauza batzukin zalantzak dazkat. Orduan, eskertzen dira gomendioak. Pila bat atera zaita adibidez, shot clock. Osea, shot clock da jokaldiarentzako daukazun denbora, ez? Zenba denbora daukazun botatzeko baloia eta aroa jotzeko. Kontua da. Nik ez dakit shot clock nola kristo esaten den euskeraz. Ez topatu erez aipamen espliziturik. Orduan jarri diot
jaurtiketa erlojua uste dut. Kutrea, eske ezin du kutreagoa izan, baina eske ezakit oso ondo bestela ze termino kristo jarri behar dio nik shot clockari, egia esan. Orduan ba hori, jolasten badezue, agian espresio erraroak topatuko dituzue, baina eske ibili naiz nahiko txo bilatzen. Orain dauzkat etxeko lanak, hilabete honetan zehar, jo naiz aldituan partida guztiak ikusten euskeraz, saskibalikoak, ikusteko ea terminologia erabiltzen duten koinziditzen egiten akartekin. Zesken eri gertatzen zaitena da, telebistan eman dituzten, azkenengo urtean, telebistan eman dituzten partida askotan ni bertan egon naizten, pues ni naiz abonatua talde batekoa, Europan jolastu duna, Europako partidak eman dituzte telebista, baina, klaro, ni neon ikusten. Orduan, ba, hiek ez ditut ikusi. Telebistaz. Komentario gabe, ikusi ditut. Vale. Beira, adibidez gero, daude gauza batzuk, entrenatzaile super argi adibidez, hemen justo sartzen da, daude izen batzuk, sartzen dela oso justo edo sartzen, ez dela sartzen hitz guztia lerro batean, orduan, gauza guztiek findu behar dira. Super eskertua, horrelako tipo horretako feedbackari. Vale, orduan, pues esaten baiazue, super guai. Beste, aurpalazko jaurtiketa neri oso arraroa sonatzen dit, egia esan, baino, esan bardet, saskibaloi iztegitik hartua dela. Saskibaloi iztegia da Euskal Herriko adituen artean egindako iztegi bat, saskibaloi iztegi bat, pues terminologia euskaraz nola erabili ez, pixka bat erakusteko, da aurpalazko jaurtiketa hortik alterata dago. Orduan, ez dakit zazki zer dan aurpala, baina, bueno, zeu izango da, porque bestela horretutan jarriko. Bale, gero beste gauza bat, nahetena komentatu da, adibidez hemen ikusten dezue. Aukeratu karta bat, zure karta pilotik eta ezarri bere kostua 0. Bale, momentu batzutan, itzulpenetan zenbakiak ez dira jarri behar. Jarri behar duzu ikono bat, eta ikono hori gero jokuak aldatzen du zenbaki batengatik. Orduan, euskeraz, segun ze zenbaki dan, ezberdina izan barko litzateke gerokoa. Orduan, agian hor akatzek daude. Horrelako akatzen bat ikusten baldin bazu, zenbakien ingurukoa gaizki espresatu egotea, eskertuko nuke esatea. Ni jolasten ibiliko naiz, orduan, konturatzen naizen gauzak aldatuko ditut. Baina zuek ikusten baituzue gauzak super eskertuta baitare. Vale, igual hau, atrabarko nuke, probatzeko. Irukoa jarriko diot, ez du behar, berez, baino... Berez, karta hori beste karta batzuntzako askoz divertigarrigoa, adibidez, zutan uste deitzen dela karta bat, euskeraz, karta horri jartza 0 super divertigarria. Bale, hemen iruko bat botakoet, nahiko konfiatuan nago partida irabaztean, egia esan. Igual ez, baina esan nuke, eske kontuan izan txandakakoa dela, orduan,
aurkariari txanda tonto basartzen balin bazaio, puntu pila bat iteizkizu. Baina, printzipioz, lehengo rondan, hau ez litzateke gertatu beharko, eta nahiko erresira bazi beharko nuke partidua. Bastante ondo gelditzen da, joku bat aurkezteko jokua itzuli dunak partidera baztea, baita ere esango izut. Ez da beti gertatzen ere kasuan. Orduan, pues. Bale, hemen flotatzailea eta bizkarra bilatzea saskibaloiztegitik hartu dut, naiz eta kartan jartzen zuna esan exactamente berdina. Baino, oso antzekoa zen orduan, iztegitik hartu dut, bizkarra bilatzea, geho baten futbolean erabiltzen terminologia bat erabiliet, zentzan, pasea defentsen artetik pasatzea, eta, bueno, ni ez naiz ere futboleko iztegi teknikoaren superaitua, baino pase filtratua bezala itzuliet, gutxi gora erako antzekotasunagatik. Ezakitze azki nola esango litzateken saskibaloian, baino esan bezala hori, jongo naiz ikusten, gainera jakiteko pixka bat. Posible da, EITB-en berriz astea saskibaloi partida asko ematen, posible da. Orduan, pues, gehiago familiarizatuko, egia esan, kirol bat telebistan ematea bastante garrantzitsua kirolaren historiarekin familiarizatzeko. Ni horten ere abonatu egingo naiz, orduan, pues, nire taldearen partia botatzen baituzte, pues, ez ditut ikusiko telebistan, edo ez behintzat zuzenean, bai, besteak bai. Orduan, geroz da gehiago bota, hobeto. Bale, ikusten ez du, 3 minutu falta diala, 12 jokaldi, imposiblea. Kau, hemen baitare, baldin badakizu, denbora hau gelditzen dela, 11 jokaldi gelditzen diala, jun zaitezke, pixka bat, pues hori ez, 3 bat, aurpalazko jaurtiketa, tal, alegia, jun zaitezke kartak botatzen konsienteki denbora galtzeko, bale? Denboraren kontrola azkenean. Hemen ja ez daukat energiarik orduan ja utzi behar dut, baina, klaro, ja, minutu bat eta 15 dauzka, 5 karta bakarrik atera ditzake, lehen ere ezintzun irabazi, baina zan pixka bat erakusteko hori, ez, denboraren kontrola izatea, bastante garrantzitsua dela. Vale, orduan listo. Eta hemen hau hartuko dut. Eta vale, hau hasierakoa izan marko luke igual. Eta hori izango litzateke jokua. Bueno, erakutsi nahi nizuen partida bat, pixka bat ikusteko, egia da, joko honen grazia dela, jutea sortzen kartapiloa, orduan, partida batek gutxi esaten du, gehiago da, ez? Bata bestearen atzetik jolasten, nundikan zoazten eraikitzen, eta bar. Bueno, pixka bat ikusteko. Norbaitek ez baldin badaki, joko hau ez da bakarra, oraindik ez dago hemen sartuta, baina joko hau ez da bakarra, joko gehiago daude euskeraz, 186 daude zerrendatuta, vale? Hemen dauzkazue jokuak, eta, bueno, dauzkazue plataformak aukeratu zakezue, euskaratzeataren arabera,
ofiziala dan edo ez, eta bar. Hau super interesgarria da, eta, bueno, pues ez bali badakizue, gomendatzi zuet behiratzea, ia esan gauza guapo desente daude, balatroago, norbaitek, pertsona batek balatro euskeratu du, adibidez. Neri karta jokoak gustatzen zaizkitela, instalatu daukat, euskarazko bertsioa. Eta hori, hemen uzten dut bideoa, utziko izkizue deskripzio kutxan, bai euskarazko bideojokoen zerrenda, bai euskaratueten jokoaren estimeko horria, gehi, baitare euskarazko bertsioa edo itzulpenan nundik jetxi, eta bueno, horrekin ongo litzateke bidea egin daia. Esperoet bideojokoa interesgarria iruditu izana, norbait animatzen balin bideojokoak euskeratzera perfecto, eta bestela aurrengo bidera arte.